Adierazi ze bizibide ezberdinak izan ditzaken Euskal Herrian, hori da funtsa, azkenean lanarena, eta horregatik erabat neutroa egin eta bizibidea bestetik ez gora aipatu eta mespretsatu garen gizarte baloreagatik baizik, eta azkenean bizitza aurreratatzeko beste zera bat bezala. Gero horren esartzen da, beste erabaki garrantzitsua da autorretratu egitea. Nolabait pertsona bakoitzaren azalean edo jartzea eta nolabait informatu nazea, dokumentatu nazea, nolabait transformismo horrekin joku hortan sartzeko. Ikusi jasun eskala bat izatea, gertzu batzea hor da, nolabait bakoitzak islate ikusi izan behar eta nolabait hausnarketa bultzatzeko, aukeratzeko askatasun horren inguru. Eta jantziak, dena egiteko garaian egia jendea asko implikatu da ondala, jendea asko inkordiatu da, gutxia bestea, jende ugari dago zera hortan, eta jendea asko implikatu da. Aipatzekotan, egia da, puntazo batzuk egon diala, adibidez lagun bat, txakurrarekin 5 kilometroin sensiga egiteko, hartzaiaren sensiga egiteko, eta gero bestea, puntazo izan zen, eskolari batik komentatu, eskolari bati komentatu zein nahi nun, eta hua etorri izan enborrakin, eskorakin, sensiga egin, eta puntazoa egia jendea nola implikatuan, eta nola baite nola ideia kontatzean jendea eta partxean. Bueno, gehien bat eskerrak guzti horiei ezinbestekoak izan dira, pertsona lantalde hori, eta eskerrak denoi, nola baite zuzenean edo zeharka nola baite lagundu.